soy aquí. ¿Qué has hecho? ¿Es venir, chamos? ¿Ondo estás? ¿Ondo? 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 Se lució en mi neutra. Mira, mira, es que... Es que ahora subí. Es que ahora subí. Es que ahora subí. Y aquí recibe todos los sacos. Vale. Aparto los sacos. Mañana, el que genera no es... Y pues si con bueno, buena asamblea de jugado, hostia, me ha dado, Bye. Ondo. Ze ondo. Iñaki, fisioa, edo medikua. Kiroz medikua, mila bere gaitzen da laborreiko amakada lotu zenu titulua, medikuntza titulua, EHU ikasi zenu, baina zerretik egabako zenu berrikuntza ikastea. Txikitatik gustatu zait. Beti izan dut bai. Eta etxen beti izate jate, ba, jo izala ez, nire ideia zala beti, ba, medikuntza ikastea. Eta gaina, kirol medikuntza itia. Hoi izan da beti txikitatik neukan buruan izan duena, eta bueno, balortu eta. Beti da negustatu izan zaitu, ez? Bai, beti kirolaria asko, kirolaria asko indet, eta gaina medikuntza gustatu zidan, da bilak ustartzea, ba, bueno, idei polita izan zen. Zer eman dezu kirol medikuntzak? Zer eman, nola, ze kirolarik eman? Zer aportatu dezu? Bueno, a ber, nire kirol medikuntzak inditena da, ba, bueno, ba, igual fakultaren, ikasten ez genuen zerbait, eh? Ba, kirol fisiologia zer den, zegoera ezberdinetan kirolari jartzen dian, ba, gorputza bere almen maksimoan, nola errekuperatu, eta harreman asko gero eman dizkit, ez, ba, jendeakin, baina medikuntza ikasterakoan ez ditugu ikasten gero kirolean edo kirol fisiologian gertatzen diren gauz batzuk. Ja, igual, karrerako zazpi urtetik kanpo, gehiago ikasten dela, ez? Bai, bueno, nik uste, medikuntzan espezialitate guztietan gertatzen dela, ez? Zuk ikitezu gauza orokor bat, pixka denetatik ikustezu, eta gero ja pixkanaka zure arloa okitzen zuen, hor pixka gehiago ikasi gara. Egia da, famili medikuk eta orokorrean bizi lan egiten dutenek espezializazio baino daukatena da ikuspuntu oso orokorra, eta gero espezialitate bakoitza daukate hori. Eta kirol medikuntzan espezifikoki, bada, bada, kirol fisiologian, esfortzuan, eta zer gertatzen den. Zer dauka kirol medikuntzak agian beste medikuntza agelo batek ez daukana? Ba, esan lehen komentatu duzena, nik uste gorputza ze egoeran jartzen den, ez? Esfortzuko mugimenduak eta gaur egun gaina kirol medikuntza pixkat bideratuta dihoa bi arlotara. Bada errendimendua, kirolarekin lan egitea eta nik uste etorkizunean askozaz lan gehiago izango dugula, ez hori izango dutela, hortan jarretzen benek, osasun aldetik. Bai gaixotasunen prebentzioan, bai gaixotasun bat izan ondoren errekuperazioak, rehabilitazioak, bihotzeko gaixotasunak, infartuak eta izateianen, ja hortan pixka gehiago jorratuta dago, baina nik uste batez ere gure lurraldean falta, asko falta da beste arlo batzuk, ez, ba, minbizia pairatu dutenek errekuperatzeko, holako gaixotasun ezberdinetan. Eta nik uste arlo hori baita ere berria dela, medikuntza normalean ez da ulertzen ze gertatzen den, esfortzun jartzen dugunen gorputzean, edo ze mugak egun behar duren, edo ze intensitatean egin behar dira, holako gauzak. Komentatzen duzu guzti hau, nola ikusten duzu gizartearen jabean? Bueno, nik uste aldatzen ari dela, aldatzen ari dela. Garai baten etzan gehiik ulertzen, eta gure papera ulertzen zen bakarrik, ba, bueno, ba, eliteko jendekin edo olako jendekin, ez. Nik uste gaur egun
jendea bakoitzean gehiago, eta nik uste duen diren falta dala, baino, badijoa, ulertu behar du, norberaren helburuak kontuan hartuta, baita ere jakinin behar da, nola egin, osasuntxu egiteko, arazok ez ukitzeko. Ez? Batek horri dezake behobia bat, edo igeriketan egin dezake nahi duna, eta helburu batzuk jarrita, jakin behar da, zegoeran zauden, zer egin dezakezun, zen behar ritmotan jun behar dezun, nola bait, jendeak ulertu behar du, kiroliteak ere gorputzari karga bat suposatzen diola, estres bada. Eta hori ondo kontrolatuta oso onuragarria da. Baina gaizki egiten balin bada, kaltegarri izan dute. Eta ere bai, obsesio bezala bihurtu daiteke kirola, ez? Hortan bai egia da, bakoitzan jende gehiago daula. Nik uste, ez da, gizartean da, no? Daulako obsesio bat, markak, denborak, zer egingo zuen, denbora guztien, nik askotan ez dut, maratoian, urte askotan mediko betzela egon naiz, maratoiko elmugan da, antolakuntzan, eta nik izaten, no, danak sartzea eta danak erlojoi behi da. Zenbat den moin deten, zer ritmotan sartu nahi zen, eta beti, jo, igual, izu atxko karrera honain, edo egural diatxarratelako, edo beroa zelako, eta, bueno, bukatu zu, maratoi bat, ondo indesu, ez zuten kontentu, ez zutelako marka egin. Eta ia hori ez da, domina bat lortzea, da norberaren helburua, eta hori gire, arrazoi guztia daukazu, obsesio bat bihurtu daitekela. Eta dago, hola etortzea, ainkietateak eta hori. Eta porrot sensazioa, esan dezu, jo, bai, bukatu zu maratoi bat, hoi bakarrik ja, helburu nagusi bada, eta ondo indezu, ez? Ba ez, ez daude kontentu. Karrega bukatuta, okorizu badago, Alemaniaga, joazilele, zetara. Ba, espezialitatea. Eben ezin un garaian daren egin, eta, bueno, aukera sortu zitzaidan Alemania jutia, eta aprotxatu nuen. Esperientzia primerakoa. Primerakoa, oso na. Lehen da bizi hizkuntza ikastea, hori komplikatu izan zen, baina, bueno, merezi izan zuen. Eta gero, bueno, gauzak zihoazten bezala, beti izaten ikusti gutxikora bera, hogeita bost urteola kolpian aurratu ditula, ez? Hemen, zenekiena, ze gauzatzen den, kirofisiologia, nola, eta, bueno, librutan irakurri, baina, ja momentun hango, ja profesionalekin, hango medikoekin hitzein, komentatu, egun batetik bestea. Nola baita esplikatzea hori dana, izan zen nola urte asko ja gainditzea. Eta ni hasi, hortik aurreak egiago ikasten, ez? Oso, esperientzia oso polita izan zen, eta nik jende asko izate diot, merezi gula. Atera, muitu, beste gauzak ikusi, eta ikusi oso nola gauzak, zegoera eskriptorriko zea beste ikuspuntu batetik. Ango medikuntza egoera, hemen bezalakoa da, edo ez berdina. Bon, antzekoak ikusten dakitena da, urte askotan, arlo askotan bai izan dira behar pixka nola bai aurreratuenak edo ikerketak eta hola iteko, no, eta orduan ikusten alde batetik aurreratuta zeudela. Aurreratuta zeudela, nire kasuan, espezialitatean, kirofisiologian, ba, lehenengo, eta batez ere kardiologia, kirokardiologian da, ba, lehenengo liburu, lehenengo ikerketak, garai baten Alemanian zian. Eta nik uste talde hortatik aurreratuta duela. Gero bestela, beste antolakuntza bat, esan du hemen gure osakidetzaukagu, beste sistema sanitario bat daukate, baina bestela, bueno, nahiko antzeko izango ditzake, ez? Teknologia gehiago, baina alde hortatik bestela antzekoak. Gero ba, itzule zine, suposa etzen de, hemen zua kontra, irakasile bezala ere ez zera egon eusko jaularitzako edo zero batean. Bai, eta segitze ez fakultatean. Bai, klasek emateitu, datzo klasek izan ditun, fakultatean Gasteizen. Ibezetan nortan, banik orta pixka tarduratu nahi, benen klasek izan dira beti, kirol fisiologian daula, eta goen ematen nahi nahiz, lehen esan dizut duan osasun aldeko hori, patologiak, gaixotasunak, nola kirolakin egin, eta horako baloraziak behin. Zu, gaitegi bat eukiko duzu eman behala temario bat, baina zure bagutek zein da zure elburua klaseetan? Elburua klaseetan? Galdera hona. Ba, mitaskotan nahi detena da, jenteak ulertzea
Lehenengo goza, klasen ematen duguna bakarrik jakindu guztiaren zatitxo txiki badala. Nolabit basea jarri eta nolabit beti pentsatzeko buru bai buelta eman behar diotela. Osea, pentsatu, ulertu zergatik dian, ez jakin bakarrik edo memoriz ikasi baizik eta pentsatu, ulertu eta irakurtze duenen artikuluak edo informazioa jasotzen duenean kritikoak izatea. Ez sinistea zuzenean entzuten dutena edo irakurtzen dutena. Hau zergatik da, hau nola egin dan, hori dana ulertuta, ulertuko zu, nun dauden akatsak, denok ditugulako, ulertuko zu, nun dauden baita ere, norbaiten arrakasta eta zergatik dan, baina batez ere aurrera pausoak ematen beti lagunduko izu. Eta nire, ni beti esatea da, nik esatea eta nahi behar oso kritikatu, eta guazen ez da behidatzea beste leku baten irakurri balin batzuek, edo entzun balin batzuek beste informazio bat, eta nire nik emate zuetenakin ados ez bazaute, guazen ez da behidatzea. Hori da netzat garrantzitsuena, informazioa gaur egun, edo zein egun aurkitzen da. Liburua, interneten, baino burua iguelta ematea, kritikatu, jakin, hoi da zailena. Jo, gogoa gaztetatu. Irakasela da, nioen universitateko sarbidea prestatzen dago eta batea eta historiako irakaseleak beti esaten dugu. Ez aiztestaren dutu beti berukia bakar bat egin. Hoi da. Azken finean hoi da eta azken finean bai historia edo bai askotan ikerketak baten informazioekin zaude eta norberak bere kutsua emango jo, orduan hori da eztabaidatu behar da, hori da inbertan da, bai. Arrazoi guztiekin. Ongar ez behar dago Tolosan ere zure kontsulta dakazu, nola konpaginatze zurena. Bueno, bale, a ber, dik unibertsitatearen dedikazio partzial badaukat, astean bitan juten naiz. Eta gero, zuzenean Tolosa. Askotan klase bukatu, azkeneko ikutua jendeakin ditzain pixkat, eta korrika Tolosa iritsi, eta lanen, hola eta nahiz, eta gero beste egunetan Tolosan gertzen nahiz konsultaiten. Konsulta, gero talde batzuk ematitu, tarraun talde batzuk, eta askotan, ba, bueno, gero atxaldean, ba, klubetak unbehar, edo azte gurutan ere juten nahiz, eta hola. Hori izan behar, no? Kirol, agelo, ezberdinetako jendea, tratatzeko aukera izan duzu alauna, komikalariak eta gizera hori zuetzeko ere aberrazgarria izango da. Bai, gaina kirol bakoitzak jendean personalitate ezberdina ematen du. Talde kirolak modu batean eramaten dira, individualak beste modu batean, iraupeneko kirolak modu batean, indarrekoak adibidez beste batean, bueno, hemen harri jasotzailekin edo aizkolariekin, da ibilitakoa beste modu batean da, eta hori dana lehendabizi personalki oso ezberdina da. Eta nire arloan, nire kirol fisiologian, eta gero erakusteko ere bai, ulertzea bakoitza ezberdina dela, ze berezitasuna ditu bakoitzak, analizatu gero bakar-bakar zaudenean, hau zerratik izango da, hau fisiologikoki ulertu zerratik izan daiteken, ze gauzak behar diran, ze produktu eman daitezken, batzuntzat ez du alio, batzuk iraupeneko kirolaria dialako, eta hoik indarreko dia, indarreko nahi zu eban ilo beste dintzat, eta hori da naulertzea oso aberasgarria da. Kirol batekin bakarrik itea izango ditzak beti, nolabit ikuspuntu berdin bat eukitzen, ez? Ba, eta pertsona guztiak egia berdina bezango. Eta kirol berdinean, bakoitza bere, gusatzen duen bezala bakoitza gure aita eta gure amaren ari da. Eta bakoitza personalitatea nola ulertzen desun kirola, nola ulertzen desun. Lehen komentatu duena porrot hori. Ez, helburuak errealak dira edo nola bai jarritu zu helburu haundiegiak eta gero ezin duzu ezintza iritsi. Olako gozat, noski kudeatu inberdia baita ere, eta nik nire papera ez da entrenatzaile batena. Nirekoarena da, pixkat bigarren arloa moedan, baina askotan tokatzen zaitu oidana, kudeatzea, dietan diala, eta olako gozat ez. Kirolaneak beti ideia batekin jutea. Ez. Bakoitza pixkat leko metodona helburuak dira, ez? Batzuk etortzen ikustea berzer gertatzen da, nahi da jakin nola nahon, eta
haber laguntzea esun bat pixkat hor bideratzen, eta beste batzuk berriz etortzea, daukat ez dakize proba bat, edo daukat helburu bat, edo daukat, bai, haber, errikiroletan apostu bat. Eta horren arabera, danak planteatu behar da modu batean. Gero beste ezberdin izaten da, lan egiten denean, adibidez, adina. Adina. Gazteekin helburu bat eki behar dezu, eta askotan jente atortzean, esan ez, kontuan hartu, ama lau, amost, ama zei urte ditula, azten aizea, gero ikusi behar da ze kirolean, noiz iristen dian kirol hortan bere egoera gobenetara, batzutan izaten da 26, 27 urtekin, eta 20 urtekin, formatzen aizea, garatzen aizea, eta oidana, askotan esan behar zei, kontuz, frenatu pixkat, ulertu nuntza den, da guazen horrekin lan egitea, ez? Gero, aizuko jugoia ez dakitenak nun dauden edo zerudea duten, ez? Bai, egila. Edo jarritako helburuak ez di ala errealak. Jarritu zuen helburuak, zuen nahi dezu, dema dezagun munduko txapelketa irabazi, baina ez dituzu momentu ondan gutxienez doaiak hortan pentsatzeko. Edo nahi dezu, ez dakitzen lasterketa irabazi. Zu kontuz ibili, eta gero askotan kudeatu behar dana da, zu ondo prestatzea zula, baina ez da ere, arerioak egon daudela, besteak egon daudela, eta besteak ere bai, zeu gazi ondo prestatu dira da. Hori ere, analizatu inber da, ikitzen inber da, baina bai, polita da. Kirola, exigentea da, kasu horretan. Oso exigentea. Hoi da askotan, nik uste, kirolariek helburu bat eta nahi dut elabora izan da, ulertzen ez dutena, denok uste ditu, eta lehen hoi da ulertu behar dutena, danak esatu benen, eski, karo, hoi egiteko bidean utzi dituzu, balagunekin ateratzea, afaltzea jun noiz benka, eta ikasten nahi zeanen eta kanpoak humitzanen, babaita ere menutzen ditun lagunak, hasiera batean emazteare bai, eta gero torri izan, eta, bueno, doik, kiro, bizitzako arroba da, eta hoi ulertu behar da, zer nahi desu egin, eta hori, bueno, balantza hortan jarri behar da, ez, horrek hartan zer nahi detekin eta zer galdu behar duten, zer da gehien interesatzen zaidana. Eta kirolariek ulertu behar dute, dala, ezin da nahi da zaindu helburu nagusi bat euki, eta ero, gau ez ibili, parrandan ibili, edo ez entrenatu, hori ez da posible. Hori da, zaintzaren parte bat, nu lanketa pertsonal bat dagoela, ez? Bai, hori da, eta hori denen partea da, beraiek ulertu behar dute, entrenatzaileak jakin behar dute nola dan, familiak eta lagunek ulertu behar dute ere bai, eta nola baita espresionatu, eta nire papera izaten da, ikusi nola da hon, eta ikutu daudenean, komentatu lako gauzak ez. Inaki, bakakako lanetan ez zoiek, taldeetan ere egonzea komika esaio eta nirbakizu nun ikusi zinturen ustez gailuga programa izan ezteke. Bai, baiteke. Nolako gana egoroka zekilako itzegin dugu pixka banakako terapia horri kirofizio. Terapia hongi, baina, nolako adaia, talde batean. Puh, talde batean askotan komplikatuko da. Hor sartzen dira, a ber, taldeetan gertatzen dira bi gauza oso nagusi. Dendabizi bakoitza ezberdina gala. Gero ikusi behar dugu, talde hortan ze postu daukan bakoitzak, edo zer dan papera, ze funtzio daukan bakoitzak talde hortan, eta gero, zailena segurezki kudeatzen dira askotan dela, talde bat arrakastatxoa izateko partidu baten edo traineru baten sartzen direna baino jende gehiago behar dala. Hordun batzuk betit kanpo gelditzen diala. Eta hori kudeatzea oso komplikatu da. Entrenatzaile batek ikuste unen bere daukala bere taldea eta horrein hoi dalan behar nahi duna ite nahi dana da lagu bost basterrean edo nola bai paper gutxiko eman. Eta hoi jendea urte osoa, nire badiz aurraunean hasi guztetez, urte osoa entrenatzen egia egunero, eta ordu asko, azte buru guztietan, eta gero estropadak iriste janen gehienetan kanpoan gelditze zela. Ba, hoi oso zaila da. Eta hor
dago, ez da hain jazten ere papera, da entrenatzailea nolabait jokatu behar da, ba, biskat bakoitzai berea, batzutan ulertu behar dute formatzen nahi diala, eta horregatik ez daukatela guen dikan, hortan eroteko aukera hain beste aukera, beste aldetik izan behar du, ba, nolabait nola moitzen desun taldea, ba, denek parte bat minimo bat gutxinez eukitzeko, baina zaila da, zailenetakoa beti hori izaten da, beti norbait lan guztia inda, kanpoan geritu gala. Alako antolakuntzetan kilolan oko uikan mebezuki magatu ya kruzak diala dena antolatuta dago ogutu neurtu etxiki minutula neurtu egin miriku entzeteke nubai laguntza bera beru edo zerkeago antolakuntzak Menpe, zaudete, ez zaudete guztiz, aspe, Bueno, bai, oida. A ber, lasterketa bat esan ez bezala antolatzen da, arau batzuk daude, bai. Eta hori da bete behar dana, egia da. Beste gauz bada, gaur, eta hori de badago, tortzan jendean, ez ni beste tolako lasterketan partatu nahi, nahi detena da, ba, mendia jugun, askoatu bakoitzean hobeto ibili, mendin korrikare bai, baina ez dela estatietetan parte hartu nahi, baizik eta jute nahi zen ere guztoko, eta nahi, bueno, hoi beste helburu bada, hoi prestakuntzan beste kontzeptu bada. Bueno, bakoitzak aukeratu behar duen, da hon, susatzen bali basea lasterketa batean, eta batez ere beste aurka, bakutsu gara bera, neurtzen nahi zeanen, jakin behar dezu, arau batzuk errespetatu behar diala, arau batzuk daudela, eta hor sartu behar zela. Agaunean ez da berdina izango ez? Bueno, talde bakoitzak eta arraunak bere arauak ditu. Ba. Ez berdinak dira, baina baina bere arauak ditu. Oi. A ber, gaur egun kirol guztik, esan desun bezala neurtzen direnak edo bata beste nikotez, bere arauak ditu. Arau batzuk nikotez gaur dira dos? Baliteke, igual, esan desun, igual dikaldatuko nuke. Baina arauei daude eta hori da pixkat, ba, ulertu behar duena, denon arten, teorian, denon arten jarri dian arau batzuk dira. Orduan, ba, denonek onartu behar dugu, ba, gauzak bere baitan juteko hori behar dana. Medikuak entenatzaileak inera abaimana eduki behar dute zuen jakiteko zer behar duen pilolaliak edo eze oztopo dituen edo. Ba, inoski. Danetako, alde batetik baita ere prestakuntza bertan eta guk emate duenen gure arloko bat errendimentuaren diagnostiko bat egitekoan indartesuna da noski entrenatzaileak nintzein. Hau gola dago, honek gola entrenatu beharko luke, honek doiak landu behar ditu, beste honek beste hauek, eta baita ere kirolariak ulertu behar du. Eta guk askotan, prestakuntza hortan, iroan gelu bat bezala dala, ez? Eta pina bakoitzean, dago, medikoa, kirolaria eta entrenatzailea. Eta ezin dezu erpin bat baztertu, bestela nunbaitetik akats bat dago. Hori garbi dago entrenatzaileei eta erasotan, ba, esan behar zaio entrenatzaileei, hau ez dago jokatzeko, hau ez dago parte hartzeko, molesti ditulako edo bere analisiak oso gaizki daudelako edo sukarra izan dulako egun pare bat denago. Eta entrenatzaile askotan ez dago jokatzen nire parte hartzia eta orduan baloratu behar da. Ez dago jokatzeko edo bueno, guazen ikustean nola di joan, eta horren arabera erabakiko du. Baina hortarako, baitaren akirolariak ulertu behar du. Zora, ezin dugu gauzak atzetik esan eta kirolarik esan teratzi, ez hau denon arteko kontzeptu bat da, eta denon arten jarri behar du barren manetan. Talde lana. Talde lana, hoi da, oso ondo esan dezu. Talde lana da. Hemen ez, arrakastak ez dira bate bakarri, kirolari da egiten duena. Baina hortara iristeko ere behak ulertu behar du, atzetik jende laguntzen asko izan dela. Kanpotik galo batuta dago lan hori, edo ez? Bueno, batzutan baita beste batzutan ez. Hoi, nik uste lan asko bezala. Bai, ikusteanen zure kirolari batek arrakasta izaten dula, askotan balorazio izaten da, balorazio, barne balorazio bat ez. Zu kontentu gelditzea, kirolariak eskertzen dizu, baina medioetan edo publikoki, ba ez da inbestea ikusten. Bueno, hoi, ez da nire papera hortan ateratzea, hor ateratzea duena kirolaria da, eta beste giz. Nola sentitu zinen gailu gaben kasua, gaurak egin,
Bakaitoi badala, edo laizteketa eta ba, oikoa baino, telebista egezeko, eta kama bak, eta... Bo, ni behar nintzen oso gutxi, momentu baten bakarrik egon nintzen, ez? Baina, bueno, bueno, a ber, olako gauzetan, baino, egotan parte hartu dut, eta laguntza eskatu dut, eta egiztatik. Ni orte nahiz, bo, pixkat horra atzekalden bezala, ez da nire funtzia. Ni orde nago, noiz benka gauz batzuk esplikatzeko, eta hor, nola esango nuke, papera protagonismoa beste batzuei egin, eta ni hor hori izan. A ber, egia da, egoera ziala baloratu behar, nola iriste zan jendea, elikadura pixkat, eta gomendio batzuk ola ez, baina beste la asko ez gehiago etzan izan, nire partetik gutxinez, Ze musika entzuten duzu? Ez dago tola musika, ez zait oso saratatxoa gustatzen, baina, bueno, askotan, kotxen asko edo berriak entzuten, edo gero musika jartzuena. Ez nahi zola, hola oso musika esateko talde batekoa, edo pixka denetatik entzuten. Badakit duzula denboa aizkoik klaseak, zube kontzulta, baina denboa lebe txiki eta mugustu eta ze gustatzen zezu egitea. Bueno, balde batetik, libre aukera da honen eta aguraldi dagoen nintzen duen, boltatxo bat mendina batea maztekin. Ilo jutegea ibiltzea, eta gero gau nao kirol pixat, edo zein botako kirola, ez gaur egun ja adinaz gora gagoaz, eta... Adinaz, edu bat, bueno, baina bilatu behar dezu, ze kirol mota dagoaz hon, aproposen azutzat, nila gaur egun frontoia eta oitago zaila utzita, eta, bueno, mendik, eta ero bizik, eta ja estatikoa, bere gara ja estripu bat izan ulako, eta beldurra hartu nion errepinen nintzen, bai, eta atzetiko txe batzu lau gindozen, darrapatu, eta hospitalen amagozten pasan itun, eta, bueno, elbarritzuta behiritzeko arrisko izan nun, bai. Eta, bueno, gehandik geldurra pixkatu nio, eta dena, bueno, zose etxian biziketa bajarri gendu, ba, buen, pandemia garaian, horrekin, ba, hortan, eta gero, ba, esatezu dena, mendia ibiltzakun, hoi esko. Etxe bat daukagu zean jakalden, kastinio, eta, bueno, alde gunen jutea, eta, bueno, raketak ibili, eta, hola, kolosak. Iakik, mila esko. Zui, oso atzegin egin zan. Oizu guztua egon nahi, benetan. Nire bai, oskarrik asko. Mila esko, agur bai. Agur! Agur!